Kaixo, ongi etorria, funtzio baten azterketa egiteko puntu guzti hauek aztertu behar ditugu eta osatu behar ditugu. Horren hasiko gera, pentsa ezagun, hau dela funtzioa gorriz irudikatuta dagoena, honek kasorik ez egin, oharra delako, gerorako, eta hasiko gera eremuarekin. Eremuan badakigu dela, ezkerdik eskubira behiratu eta ikusi isaren balio bakoitzak, hau dira isak eta begiak, bere puntua duen goian behan edo isarratzean, ezta? Ikusten badugu, denetan dago, ezta? Duda hon daiteke batean. Hemen ikusten duzu bezala badago definituta, goian ez, behan bai. Orduan, eremua zein izango litzateke multzo osoa, zenbaki errealen multzo osoa. Eta ibiltartea, hasi beharko dugu behiratzen, beti gora, ea balio guztia dauden. Orduan, hau nola, beraino dago, infinitu arte, betik hastetik gen, infinitotik, nora, ikusten ez hemen badagola, baina hemendik gora, jaz dago, lau arte da. Orduan, hastetik gen, minus infinitotik, lau arte. Hoi izango litzateke. Minus infinitotik, lau, ibiltartekoa da, bai ez da. Orduan, horra itxiko dugu. Horra ikusiko dugu jarraiaren edo ez, jarraitasuna. Orduan, ikusten da berehala ez, hemen salto badagola. Etenune badago. Ikusi beharko dugu, ze motatako etenunea. 3 motatako daude, izaiteke finitu gehigarria, gehiendiezina edo jauzi infinitua. Jauzi infinitua da, adibidez funtzio horrela bari badago. Goraino, infinitu arte, eta gero hemen jarretzen du. Horrelako ez da. Gehigarriak izaten dira horrela, badikoa funtzioa puntu batean. Ez da definitua eta jarraitu duten du. Hori ere ez da. Horlakoa dira gaindiezinak. Altxa egin behar duzuenean, tarte bat, ez puntu bat. Tarte batean jarretzeko funtzioa. Horra izango litzateke finitu gaindiezinak. Isa berdin bat puntuan, noski. Orain, aztertu behar ditugu ardatzak nun ebakitzen diren. Lehenengo, isa ardatzean. Gerta daiteke ebakitzean puntu batean, baina gehiagotan. Horratik jartzen dugu pluraleran, ez? Ebakit da puntuak. Hemen dago bat, ebakiten du, eta hemen beste bat. Horran, hau izango litzateke beti -7, 0, eta beste da 5, 0. Ezaugarria dute, da, lehenengo, datua jarri eta gero 0. Eta ia ardatzarekiko ebakidura puntuak alderantziz dira da 0 zerbait. Ze isak 0 balio du. Ebakidura puntua beti bakarra da. Ze horra joa funtzioa eta behin bakarrik ebakitzen du. Behin, aurkitu behar dugu nun den. Horren da 0, 3. Kusi duzu ezta? Hau egia zenbaki bat 0 eta hau izaten dira 0 eta gero zenbaki. Hasiko gara gorakorra noiz den eta noiz berakorra. Gorakorra izaten da, adibidez, beti ezkerdik eskubira joan behar dugu horrela, ez zentzu honetan, bezik aduntz. Azten da minus infinitutik, ez da? Eta noaino, eta jarraitzen du, -5 arte, ze horrazen da jeste. Eta beste tarte bat ere bai, -3 hasi eta -1 arte. Ez dago gehiago igortzen. Jeste, berakorra. -5-etik -3 arte. Biltzen dugu baita ere horrekin, ez da? -1-etik batera. Eta beste bat ere bat dugu. 4-tik infinitu arte. Orain, maksimoak eta minimoak aztertuko ditugu. Maksimoa izaten da, gorakorra izatetik, berakorra hasten denean izaten. Puntua hori da, ezta? -5 eta iaren balioa da 2. Horra izango izateke, -5, 2. Eta badago beste den bat, bai, ezta? Hemen beste badago. Igortzea da, eta hemen hasten da, berakorra izaten. -1, 4. Eta minimo relatiboak berakorra izatetik igortzen hasten dena, hau da, -3, 1. Eta ez da bestik.
hasten dena berri igortzen. Orduan, maximo 2 ditu eta minimoa 1. Simetria datza. Badago nunbait simetriko dena? Ez. Eta periodoa, hau da, errepikatzen dena zerbait? Ere ez. Horrela bukatuko genuke. Lagungarri izan zaizulakoan beste bat arte. Agur!